Manolita naz, eta giliku naz, beti izana belarri hau bizi, baina aurte nu belarri prez izatea. Jentia animatuko niri berba etxen. Enda, ze ilusioi, beti ikutzen dugu kriston ilusinio eskualaldirako, eskaparatipe pintxoten dauz, da gero gaina jende asko etortzen da, eskuelazko jai bat moruko izaten da, jenti etortzen da prez, lan berba etxeko, debaraki hemen dano gazen eskualunak, eta benetan kriston animazioen dioten da den bai. Kaixo, ni Irune naiz, Zazpikaletako auzokidea, eta urtengo Euskaraldian hau bizirola hartuko dut. Lehenengo hitza beti euskeraz egiteaz aparte, elkarrizketa elebidunetan esfortzu handiagoa egingo dut euskaraz mantentzeko elkarrizketa. Hitzez ekiteko garaia. Euskaraldia.